Euskadiko funtzionarioek Gabonetako aparteko ordainsaria jasoko dute. Jaurlaritzak ez du Rajoyren neurria indarrean jartzeko asmorik autonomiaren eskumenak urratzen dituelako. Osasun arloan gauzak berdin jarraituko dutela esan du. Etorkinak hartatuko dira eta botiken koordainketa oraindik ez da martxan jarriko. Kaixo, arratsaldeon, Jaurlaritza estatuko gobernuarekin hartu emanetan ari da funtzionarioen Gabonetako pagari eusteko. Oraingoz ez da paga kenduko eta hauxe izan da Idoia Mendiak azaldu duena. Oraingo momentuan ez dugu hori ikusten. Iragarpena legebiltzarra desegin den egun berean etorri da. Ofizialki deituta daude hauteskundeak urriaren 21erako eta kanpaina urriaren 5ean hasiko da. 1.700.000 biztanle daude boza ematera deituta. Bien bitartean, legebiltzarraren diputazio iraunkorrak hartuko du lekukoa. Mariano Rajoy, Europako Kontseiluko presidentearekin, Herman Van Rompuyrekin dago bilduta orduotan Moncloan. Rajoyk Europako bankuen batasuna eta batasun fiskala defendatuko ditu. Urrian egingo den Europako goi-bilera prestatze aldera egin den lehen batzarra da gaurkoa. Eta gaur, hain justu, Espainiako ekonomiak atzeraldian jarraitzen duela baieztatu du barne produktu gordinaren beherakadak. Epaileak deituta Jose Breton Kordobako aurren aita eraman du poliziak Las Quemadillas etxaldera pista eta aztarna gehiagoren bila. Abokatuaren esanetan Bretonek berretsi du errugabea dela eta esan du seme-alabak erretzea astakeria dela. Suhiltzaileak Madrilen piztu den sua ezin kontrolatu dabiltza. 2000 lagun etxetik atera behar izan dituzte bart eta zenbait errepide itxita daude. Madril eta Abila lotzen dituen trenbidea ere moztuta dago. Estatuan beste 3 sute kontroletik kanpo daude. Kolonbiako gobernuak elkarrizketak hasiko ditu FARC gerrillarekin eta ELN armadarekin 50 urteko gatazkari irtenbidea bilatzeko. Juan Manuel Santos presidenteak eman du ofizialki albistea. Kolonbiako gatazkak milaka hildako eta 3 milioitik gora desplazatu utzi ditu. Sirian gatazkek ez dute etenik eta azken orduotan Damaskon Al-Asaden indarrak airetik bombardatzen ari dira. ETB presidentearen gotorlekuan izan da bere jaioterrian, bere aldeko miliziak sortu eta indartzen diren herrian, hain justu. Bilboko festen balantze ofiziala egin du gaur udalak, konpartsek ere egin dute euren balorazioa, zer diote batzuek eta besteek. Amaia Uribe, konta iguzu. Pozik daude jendetza batu delako aste nagusi honetan. Bilboko udalak esan du atzerritar asko etorri direla eta historiako jairik internazionalenak izan direla hauek. Konpartsen ustez ordea oraindik badago zer hobetu. Udalak gogor kritikatu dute, karo lagunea porrota izan delako. Eskerrik asko Amaia, Donostiako zinemaldiak Ewan McGregor aktoreari emango dio Donostia saria. Irailaren 27an jasoko du aktore eskoziarrak bere ibilbidea omendu nahi duen saria. McGregorrek bere azken filmaren The Impossible estrena aurrekoa du gainera Donostian. Eta kiroletan, Sara, Atletik ez da ongi hasi. Ez, atzo Atletico Madrilek akabatu zuen talde zurigorria, Simeoneren taldeak 4-0 hartu zituen mendean zurigorriak Vicente Calderonen. Radamel Falcaok 3 gol egin zituen atzokoan eta Tiagok 4. sartu zuen. Historiako liga hasierarik txarrena du Atletikek. 9 gol jaso ditu 2 partidatan eta 0 punturekin sailkapen nagusiko azkena da. Realeko kirol zuzendari Loren tribuna gol saioan izan zen atzo, garbi hitz egin zuen eta jokalariei dagokienez bakar bat ere saltzeko asmorik ez dutela adierazi zuen epe laburrean ez behintzat. Loren. Nosotros no queremos negociar ninguna cláusula de rescisión. La idea del club es de no negociar ninguna cláusula de ningún jugador. Eta atxeden egun baten ondoren Espainiako itzuliak 10. etapa du gaur. Ziklistak Galizia aldean daude. Eta gaur, 180 kilometroko ibilbideari egin beharko diote aurre Ponte Areas eta Sanxenxo artean. Esprinterrek aukera derra dute, naiz eta Caja Ruraleko txirrindulariak ihesaldia egiten saiatuko diren. Datozen egunetan, etapa garrantzitsuak jokatuko dira. Hasi egingo gara.